jarraitzen dute. Tartean, goizean 40 minutuz blokeatu dute Biriatuko ordailekua, Aiara Durreta. Pentsio reformaren kontrako protestekin jarraitzen dute sindikatuek eta goizean 40 minutuz blokeatu dute Biriatuko ordailekua eta horrek ilarak sortu ditu autobidean. Frantziako poliziak errepidetik kanporatu ditu protestariak eta ondoren Hendaiako industrialdera joan dira horko sarrera blokeatzeko. Izan ere, arratsaldean Frantziako Asamblea Nazionalean hasiko dira eztabaidatzen Emmanuel Macronen gobernuaren aurkako mozio zentzurak. Bata hainbat alderdik babestuta eta bestea eskuin muturrarena. Erreformak krisi sakona eragin du sortu du lurraldean. Txaleko horien gatazkak eragin zion onarpen maila eskasa baino okerragora ekarrita. Hala ostegunerako greba egun handia iragarri dute berri ere sindikatuek Frantziako lurralde osoan eta iparraldean. Aussi, sur le fondement de l'article 49, alinéa 3 de la Constitution, j'engage la responsabilité de mon gouvernement sur l'ensemble du projet de loi de financement rectificatif de la sécurité sociale pour 2023, modifié par l'amendement de coordination communiqué à l'Assemblée nationale. Eta pentsio ez gabiltza. Hegoaldera salto eginda joan den astean sinatu zuten pentsio erreforma Madrilgo gobernuak eta sindikatuek. Aurrera pauso batzuk izan arren pentsiodunen ustez ez da nahikoa. Tartean erreformak ez duelako bermatuko 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Eta aldarri hori heltzeko larunbatean manifestazio jendetsua egin zuen mugimenduak Bilbon. Eta bertan izan zen gure lankide Aiara, konta iguzu. Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak ozen aldarrikatu zuen larunbatean, Madrilgo gobernuak eta sindikatuek adostutako erreforma ez dela nahikoa. Astebeteko baraua eta itzialdiari amaiera emateko manifestazio jendetsua egin zuten Bilbon. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exijitu zioten Madrilgo gobernuari. Milaka lagun bildu ziren Bizkaiko hiriburuan eta horrek erakutsi zuen Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak indartuta eta bizirik jarraitzen duela 5 urteen ondoren. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari ere leporatu zioten 1.080 eurotik berako pentsioak hobetzeko mekanismoak ez aktibatzea eta gogoratu zioten hori egiteko eskuduntza badutela. EH Bilduri ere kritika egin zioten Espainiako gobernuaren erreforma babesteagatik. Titularretan agertu dena izan da bakarrikan datu bat. Ia 1.200 eurora iritsiko garela, edo iritsiko dela gutxienezko pentsioa. Baina hori, kasu honenean, izango da 27-rako, eta ez pertsona bakan batentzat, baizik eta unidad konbibenzial edo. Orduan, orain arte pentsioa eskubide individuala zen, eta aplikatzen zitzaigun pertsona bakoitzari. Kasu honetan, disfrazatzeko moduan. Horrek adierazten du, ikusita nola doa eta nola espero da inflazioaren gorakada urte hauetan, adierazten du argi eta garbi oso eskasa dela. Guretzako, EH Bildu akordio bat lortu du, hobesten du
emakume alargunen egoera hobesten dute pizkat, baina oso insuficientea da. Eta nire ustez horrek ez du justifikatzen. Abiadura handiko trenaren harira, Macronek dio Hendaiatik egingo den lotura mahai gainean dagoela. Frantziako presidenteak ez du konpromiso zehatzik hartu nahi izan, eta horren aurrean Inigo Urkullu lehendakariak dio Frantziako gobernuaren kontraesanak agerian daudela. Frantziako Macronen gobernuak iraganian adierazi zuen abiadura handiko trenaren Bordele eta Akize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Y-rekoarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean, Ipar Euskal Herriaren eta hegoalden loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu zituen. Bada Euskal Y-rekoarekiko lotura 2052 arte atzeratzeko Frantziako gobernuak adierazitako asmoen ostean, ardatz atlantikoak presio egina izan dio Macronen gobernuari lotura hori azkar dezan. Ildo horretan Jaurlaritzak mezu bana idatzi zien Espainiako eta Frantziako presidenteei. Idatzian lehendakariak eskatu zien Euskal Y-rekoaren lotura arintzeko. Sánchez presidenteak bere konpromisoa agertu du gutun horretan Urkullu lehendakariarekin. Macronek ordea ez du horren gaineko konpromiso zehatzik hartu nahi izan. Konpromiso zehatzik ez du hartzen, erantzun dio esanaz, mahai gainean dagoen kontu bat dela eta baztertu beharko dela. Testuinguru horretan Maria Txibite Nafarroako gobernuburuarekin eta Alain Rousset Akitania Berriko presidentearekin biltzeko da Urkullu, eta horrere atxetea zarituko dira. Jaurlaritzako lehendakariak azpimarratu du Rousset guztiz konprometituta dagoela loturarekin. Bestetik, gaurkoan 20 urte betetzen dira Estatu Batuek Irak inbaditu zutela. Irakeko askatasuna operazioa jarri zioten izena, baina operazio hori okupazio bilakatu zen. George Bushen armadak herrialdearen erasoari ekin zion 2003ko martxoan. Etxezuriak 2 egun lehenago Saddam Husseini amore emateko eta herrialdetik irtetzeko agindua eman ondoren. Eta foro sozialak agur ekitaldia egin du igande honetan. Hamarkada honetan bakearen alde lan egin duten biktimak eta eragileak omendu dituzte lore eskaintza baten bitartez. Eta ohartarazi dutenez, indarkeriarik gabeko gizarte bat eraikiarren oraindik bizikidetza osoa lortzeko bidean daude. Gaur Donostiatik 2023ko martxoaren 18an Foro Sozial Iraunkorrak agur esaten dizue. Mila esker gure ondoan izategatik eta izan zaitezte bakezaleak. Mila esker eta beste bat arte. Foro Soziala duela 10 urte lanean hasi zenean oso egoera zailean geunden. Ordutik ona egindako ibilbidea zaila eta neketsua izan da, baina eragile guztiak aitortzen duten bezala oso emankorra. Oraindik bidea dago egiteko. Hainbat arlotan konponbiderako markoak zehazten joan diren arren, gure ustez bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik erronkak jorratzeko daude.
Bestetik, LAB, SAE, UGT, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek Osasun plataformarekin batera manifestazioa egin zuten larunbatean Iruñean. Osasungintza publikoaren alde eta langile guztientzako baldintza duinen aldeko eskakizuna egin zuten Iruñeako kaleak zeharkatu zituen mobilizazioan. Ikusten dugu orain arte hartu diren neurriak oso eskasak direla, bakarrik zenbait profesionalendako mesederako eginak daudenak eta horregatik pentsatzen dugu neurri sakonak hartu behar direla, bai sindikatuekin eta baita ere parlamentuan orain hartu diren erabakiak guretzat nolabait esateko dezepzio txiki bat izan dira, hartu diren akordioak ez direlako nahiko beharrezkoak diren neurriak asetzeko. Gurea da indarra, gora guztion osasuna eta lan baldintza duinak guztiontzat. Eta Osakidetzako garbiketa langile azpikontratatuek 2 asteko greba abiatu dute gaurtik apirilaren 2 arte. LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek deitu dute lanuztea. Eure lan baldintzak osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologazioa aldarrikatzen dute. Osakidetza garbiketa sektoreko langileek greba martxan dute. Iragarritako 2 asteko greba abiatu dute LAB, Comisiones Obreras, UGT eta ESK sindikatuek deituta. Euren lan baldintzak osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologatzea exigitzen dute. Hala Osakidetza eta garbiketa zerbitzuko enpresa interpelatzeko lanuztea abiatu dute. Era berean Jaurlaritzari ere erantzukizuna eskatzen diote eta ohartarazi dutenez gainera, sektore maskulinizatutako gatazketan bitartekari lanak egiten dituen bitartean, emakumeak protagonistak direnean albo batera begiratzen du Jaurlaritzak. Argi eta garbi adieraziko diegu bai enpresei, bai Osakidetzako zuzendaritzari, homologazioa ez dela ukitzen. Ziur gaude mobilizazioaren eta borrokaren bidez lortuko dugu. Bezalaze gaudela. Gure hitzarmena, gure lan baldintza Osakidetzako langilei homologatzea helburu bezala ditu. Zergaitik Euskal Administrazioa sektore maskulinizatutako Bizkaiko metalaren kasuan inplikatzen da, eta bizkarra ematen du lan gaztakaren protagonistak emakumea garenean, 3 mailako langilean algara, ez aldaki Euskal Jaurlaritza bere jarrerak emakumei erabateko prekarietatera kondenatzen gaitu. Eta Ipar Euskal Herrira joko dugu orain, izan ere urte luzez borrokatu ostean, Seaskako ikasleek azkenean brebetaren zientzietako azterketa euskaraz egin ahal izango dute. Horrela erabaki du Pap Indiaiek Frantziako hezkuntza ministroak eta Vincent Brookek asambleako diputatuak erabakia txalotu egin du, esanez, hezkuntzari aitortza justua egitea dela hori. Egoera larria da. Dakizuen bezala, zuretan zientzia frogak euskaraz pasatzeko baimenik ez dugu eta irakasleen urtean ez denazten duen urtean. Hori ez da onartzena. Zer nahi dugu? Zer nahi dugu?
eta Euskararen aldeko 12.752 kilometro egingo dira Laudion martxoaren 26an. 12.752 kilometro baietz lelopean, Laudio ikastolak egun osoko ekitaragua prestatu du. Ekimenak 2021an Araba Euskaraz jaiaren testuinguruan eginiko 10.000 kilometro baietz ekimenari jarraipena ematea du helburu. Nerea Gartzia. Parte hartzaileek nahi beste itzule eman beharko dituzte Zumalakarregi etorbidean barrena, erronka modu kolektiboan osatzeko. Guztira 12.752 kilometroko langara iristea dute helburu. Martxoaren 26an goizeko 9etan hasiko da eta arratsaldeko 7etan emango zaio amaiera. Eta dagoeneko aurkeztu dute aurtengo herri urratseko kantua. Urratsak Zubi izenpean Sutagar taldeak jarri dizkio doinuak. Maiatzaren 14an egingo dute ikastolen aldeko 40. jaia Senperen. Amare bularretik jaso nituen kontzientzirik gabe lehenengo hitzak, baitaren besoetara jauzi eginik eman zizkidaten unibertsoak, amonaren eta itonaren kontuetan agindure xamor baten beroa zetorkida bideari ekiteko ean dituen indarra tarnasa gaixo esani elkarreri helduko diogu etorkizunari emanegoak euskerari bihurtu ditzagun. Eta bestetik, pantaiak euskaraz ekimenak abesti eta bideoklip berria aurkeztu ditu, ekimenaren aldarrikapenak lau haizetara zabaldu nahian. Hainbat musikari eta aktore ezagunek hartu dute parte, Josu Bergarak eta Oiaran Bartrak sorturiko abestian, eta hau jada eskuragarri dago YouTubeen, Spotify edota antzeko beste plataforma batzuetan. Euskara pantaietara eta pantaietan euskara, horixe nahi dute euskal herritarrek. Aldarrikapenak lau haizetara zabaltzeko modu eraginkorrena ikusentzunezkoak eta musika direla iritzita, pantaiak euskaraz ekimenak abesti eta bideoklip bat sortu ditu ekimenaren aldarrikapenak argi eta garbi islatuz. Josu Bergara eta Oiane Bartrak sorturiko bestian, pantaiak euskarazeko hainbat kide, senide eta lagunek parte hartu dute. Baita izuntzako neska arraunlariek edota hainbat musikari eta aktore ezagunek ere. Ekimenak berak 2 urte beteko ditu aurten pantaiak euskaraz indartu nahian. Momentu horretan, euskarak ikusentzunezkoetan zuen panorama benetan tamalgarria zen,
2021 5 film besterik ez zeuden streaming plataforma guztien artean euskaraz ikus zitezkenak. Horrez gain zinemetan ere euskara bigarren mailan zegoen, eta telebistan sare sozial edota bideo-jokoetan ere presentzia txikia zuen. 2 urteko ibilbide honetan, lortu dugu panorama aldatzen hastea, lortu dugu euskalgintzarekin aliantzak eginez eta hainbat erakunde implikatuz ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia areagotzea. Gaur egun streaming plataforma nagusietan Netflixen eta Prime Videon esaterako bakoitzean 100 film edo telesail inguru ikus daitezke euskaraz edo euskaraz azpidatzita. Ildo horretan euskarazko streaming plataforma sortzeko lanean ari dira. Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta Oraindik baina asko dago egiteko, eta erakundei pantailetan bereziki zinemetan eta ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia bermatzeko legeak eta arauak behar direla aldarrikatu dute ekimenetik. Horrekin batera, lege horiek zaintzez arduratuko den ikusentzunezko kontseilua ere beharrezko dela azpimarratu dute. Eta abian da euskarara egindako itzulpen onenak saritzeko Vitoria-Gasteiz sarien edizio berria. Udalak 2002tik antolatzen du lehiaketa hau eta aurten 18.000 euro bideratuko ditu haur eta gazte literaturaren alorrean euskarara egindako itzulpen onenen sarietara. Egileek datorren hilabetean aurkeztu ahal izango dituzte euren lanak. Bestetik, Paradisu Zinema Musika Beka sortu dute Elkar Argitaletxeak, Euskal Herria Zuzenean Festivalak eta Antxeta Irratiak. Inigo Muguruza musikaria gogoan, musikariei bideratuta dago beka eta 10.000 euro esleituko dira musikariek euskarazko kantuekin diskoa grabatu dezaten. Inigo Muguruza musikaria gogoan, Antxeta Irratiak, EHZ Festivalak eta Elkar Argitaletxeak. Paradisu Zinema lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu Zinema. Antxeta Irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia, Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak aintzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eta Gasteizen Mola los 90 ikuskizuna izango da maiatzaren 6an. 80ko hamarkada markatu zuten artisten zuzeneko emanaldia da. Artista nazionalak zein nazioartekoak izango dira oholtzan. Besteak beste La Frontera, Viceversa eta Sensity taldeek kontzertuak eskainiko dituzte.
Eta apirilaren batean, Zeit Fest musika jaialdia dator Bizkaiko Bekera. Bigarren edizioa du arten jaialdiak eta euskal musika talde eta artista ugari izango ditu oholtza gainean. Besteak beste Zetak, Gozategi, Esnebeltza, Nogen, Kerobia eta Txiltxoko. Sarrerak jada salgai daude web orrialde ofizialean. Ez dut inoiz ukatuko zer den. Zeit Fest egun osoko festa izango da, egun osoko eta gainea mundu guztiarentzat. Hemendikat asko izugarri gustatzen zaigu eta haien omenez egingo dugun festa izango da. Kalitatea bermatuta dago, pantailara begiratzea baino ez dago, danontzako dago eskaintza, elkargunea da, musikariekin, lagunekin, musika azkenean batzen gaitun elkargune bat ere badalako. Nahi duna erakutsi gure emanalditan. Aniztasuna, ez bakarrik pertsonan aniztasuna, baina derra gestenan da aniztasuna. Jaialdiarekin oso pozik gaude, milaka eta milaka pertsona izango diraan. Baina, bai uste dut, jaialdi herriko bat dela, jaialdi bat non milaka pertsona egon berra diren, jaialdiak berak zentzua izateko, ez? Zu dela proiektu bat, bere garaian eragin handia izan zuena, baina gaur egun hobe ulertu dena, nire iritziz, ez? Klaseko izatearen komplejuri bat erez, erdara traketxetan mintzatzearen aerez. Eta kiroletan aurten ere emakumeen tenisaren aldeko apustua egingo du Peña Vitoriana tenis klubak. Eta Araba World Tennis Tourren laugarren edizioa antolatuko du. Munduko emakume tenislari onenak deituta daude Gasteizen ospatuko den txapelketa honetan lehiatzera. Supone que a jugadoras a partir del número 60 del ranking mundial femenino se darán cita en Vitoria, lo que supone un prestigio deportivo internacional, situar a Vitoria y a Álava en la órbita mundial del tenis. Eta eguneko elkarrizketari helduko diogu orain. Gaurkoan, Javi Asurmendi udalbiltzako lehendakariarekin izan gara. Amabiterdiak pasata direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Javi Asurmendi, udalbiltzako lehendakaria. Ondo etorri? Eskerrik asko, ni esker. Eta gaurkoan geuretik sortua egitasmoa bera izango dugu hizpide, izan ere ikusten ibili gara, ez? Aurkezpena bera, aurtengo izoko aurkezpena, ezagutzen ez duenarentzako, zer da geuretik sortua? Geuretik sortuak da udalbiltzak abian jarri zuen kultur egitasmoa. Hasi ginen 2019-2020an pizka gogoeta egiten kulturgile ezberdinekin.
Hausnarketa egiten pixka bat euskarazko kulturaren egoeraren inguruan eta beharren inguruan. Jakin aurretik mundu pandemia bat etorri behar zela. Eta, hasi ginen pixka proiektua diseinatzen. Eta 2021 batean abiatu genuen lehenengo edizioa. Fase ezberdinak dauzka proiektua, lehenengo fasean pixka bat arduratzen gara herriak, parte hartuko duten herriak lotzeaz. Gero baita ere beka deialdi bat ateratzen dugu sortzaileentzat, izena ematen dute sortzaileek eta hortik aukeratzen dira parte hartzen duten beste herri besteko sortzaileak. Esleitzen da sortzaile bakoitza herri batean, hor egonaldi artistiko bat egiten du sortzaileak eta baita ere bitartekaritza kulturala, eta ondoren ekoizten dira lanak. Behin lanak ekoiztuta, orkesten dira, eta hasten gara edapen fasearekin. Orduan, edapen fase horretan, proiektuan parte hartzen duten herri guztietan, aurkezten dira proiektuak ekoiztutako lan guztiak. Eta aipatu duzu ez, pandemiare hortarteko bota duzu ez dakiten nolako eragina izan zuen horrek lehenbiziko edizio horretan, mintzat ziurra dena da, bigarren edizio honetan halakorik ez dela gertatuko ez da, eta bigarren edizio bat baldin badago da, lehenbizikoa arrakastatsua izan zela. Espero dezagun, halakorik ez gertatzea bigarren edizio honetan. Pandemia tokatu zitzaigun hortartean, eta pandemiak eragin zigun nagusiki, izan zen konturatzea are beharrezkoa zela, horrelako proiektu bat. Bai edapen fasean dataren bat bertan bera geratu behar izan dela eta horrelako ezusteak eduki ditugula, baina orokorrean esan dezakegu lehenengo edizioa ondo samar joan dela. Egin genuen amaieran balorazio saio bat, sortzaileekin, herriekin eta lagundu ziguten eragileekin denak batera, elkarri entzuteko, ze problematika edo beharrak oso ezberdinak izan daitezken sortzaileen ikuspegitik edo herrien ikuspegitik, orduan ikusten genuen garrantzitsua zela, udalbiltzatik bai bi ikuspegiak entzutea eta haien artean ere bai entzutea. Orokorrean balorazioa ona izan zen, uste dugu bai herriak, bai sortzaileak eta gu jakina posik amaitu genuela. Eta, bai balorazio saio horretan, zuzentzeko edo gauza batzuk, lehenengo edizioa izan da, beti hobetzeko asmo horrekin, zuzentzeko gauza batzuk atera ziren. Eta horrek ikusiko ditugu aurtengo edizioan bertan. Izan ere, aipatu zu zer den egitasmoa bera, baina zein helburu konkreturi erantzuteko sortu zenuten, zein arazo hori bide emateko? Azteko euskarazko kulturaren egoera eta euskaraz ekoizten zuten eta sortzen zuten sortzailei laguntzeko asmoz, euskarazko kultura sustatzeko asmoz, bai sormena eta bai edapena. Eta gero baita ere, ikusten genuen kultura ezinbestekoa dela herri bezala gure kontakizunerako eta gure hizkuntzarako. Azkenean, gure historiaren ikuspegi zientifikoago bat edo historia liburuetan etor daiteke, baina kontakizunaren arlo sentikorra kulturak baino ezin digu eman, eta gauza bera gertatzen da hizkuntzarekin. Hizkuntzaren arlo sentikorra kulturak besterik ez digu ematen. Orduan, bi zutabe horiekin ere jaio zen proiektua, geuk gure kontakizuna egitea, eta euskarazko sorkuntza eta gure hizkuntza beraz sustatzea. Hortik aurrera, aurreikusten genituen helburu batzuk ere lortu dira edo ikusi ditugu, adibidez kohesioa, proiektu nazional bada eta azkenean lotura polita sortu da sortzaile eta herrien artean, baita ere parte hartzen duten herrien artean, sortzaileen artean, pertenentzia sentimendu bat, esango nukenik inkluso, eta gero baita ere, eman du ezagutzera oso herrialde eta eskualde ezberdinetako kontakizunak Euskal Herriko beste eskualdeetan. Hau da, Nafarrako herriberan sortutako lana, Zuberako Ligiatereira joan da, edo ez dakit, Larrabetxun kontatutako lana Leitzara joan da, eta orduan hor elkar ezagutzaren eta kohesioaren ikuspegitik uste dugu aurreikusita ez geneukan helburu bat lortu dugula.
Ez, gainera aipatu dituzun asmo guzti horrei helduta, ez, tor orain bigarren edizioa bera, eta hor, 22 artista ibiliko dira sortzen 39 herritan, ez dela gutxi, ez, zer duzu esateko aurtengo edizioaz? Bueno, iaz besteko herrik parte hartzen dute, 39 herrik, bai egia dela, oraingo honetan batzuk erabaki dutela elkarrekin parte hartzea, hau da, guk ematen diogu aukera herriei edo parte hartzea bakarka, edo parte hartzea multzo bat bezala, guk tratatzen dugu herri bat izango balitz bezala, hau da, elkarrekin parte hartzen duten herri horretan esleitzen da sortzaile bakar bat eta sortzen da lan bat, eta bai egia dela edizio honetan batzuk erabaki dutela elkarrekin parte hartzea. Eta gainera ikuspegi polita, zeren eta da aurretik lanketa bat duten herriak, eta lanketa hori edo harreman hori indartzeko asmoz elkarrekin parte hartzen ari dira geuretik sortuaken ere bai. Adibidez, Leitza eta Berastegi Gipuzkoan, Leitza Nafarroan, ondo-ondoan daude, harreman naturala daukate, eta baita ere gauza bera Aierra eta Antxolarekin, Antxola Gipuzkoan, Aierra Nafarroa beheran, urte askotako harremana daukate bi herriek eta proiektuan elkarrekin parte hartzen dute, edo aipa dezakegu adibidez Goierri beran, aurreko edizioan parte hartu zuten Lodosak, Mendabia, Sartaguda eta Andosilla, oraingo edizio honetan ere sesma batu da, bosteko hori osatzeko, eta haien artean sortu dute adibidez dinamika bat, Purrusalda izenekoa, euskarazko kultura sustatzeko eskualdean, eta herri guztiak indarrak batzeko eta batera jarduteko euskarazko kulturaren sustapenean. Orduan, egia esan da, guretzat ere hori oso positiboa izan da, eta oso polita. Eta une honetan konkretuki, zein fasetan lehen aurretik aipatu dituzu ez, laboratitasmoen faseak nola diren, orain zertan dira ez, sortzaile guzti hauek? Bueno, lehenengo fasea nola baita esateko amaitu dugu, hau da, ja lotuta ditugu parte hartuko duten herriak, baita ere beka deialde atera genuen, sortzailek izena eman zuten, aukeratu ditugu 22 sortzaile, orotara bakarka eta elkarrekin parte hartzen duten herri guztien artean 22 multzok osatzen dute, oso ondo aipatu duzun bezala. Orduan, 22 sortzaile aukeratu ditugu, esleitu dugu sortzaile bakoitza bere proposamen arabera ondoen moldatzen zen herrian, eta orain ja hasi dira egonaldi artistikoak, ja sortzaileak hasi dira herrietan egonaldi artistikoiek egiten, eta ja sormen prozesua. Eta egonaldi horiek oraintxe aipatu dituzunak ez nolakoak izaten dira, ez? Ezaugarri asko izango dute ez denbora aldetik, baita sentipena atxikimendu aldetik. Bueno, orokorrean 3 asteko egonaldi artistikoak dira, bai saiatzen garela sortzaileak berean ez den eskualde eta alba da herrialde batera bidaltzen. Hor ere helburu ezberdinekin, alde batetik ikuspegi ezberdin batetik Euskal Herriko kontakizuna egitea herri horretan, eta gero bestetik baita ere guziatzen gara bilatzen oreka bat, eskarmentua eta hasi berriak diren sortzaileen artean, eta uste dugu agian hasi berria den sortzaile batentzat onuragarri izan daitekela beren hortzimuga zabaltzeko eta beren herritik eta eskualdetik ateratzeko. Eta, bai egia dela herri eta sortzaileen artean, sortzen direla askotan oso harreman politak. Horrek eskatzen du, herriaren implikazioa eta sortzaileen implikazioa, orduan hor, maila ezberdinak egon dira lehenengo edizioan, baina bai egia dela oso harreman politak sortzen direla. Adibidez, 12 abonan ere bai, egon zen sortzailea, orain behin proiektua amaituta, jarraitzen dute lanketak egiten sortutako lanarekin, eskoletan, ikastetxetan, eta sortzaileak jarraitzen du harremanetan herriarekin, Leitzan egon zen sortzaileari ere eskatu zitzaion behin proiektua amaituta, ja neurrirako lanketa bat herrian, orduan hor sortzen dira askotan oso harreman politak sortzaile eta herrien artean. Beraz, zibilbidea beraz dela bukatzen behin egitasmoa bukatzen dena nolabait esatearren, ez? Eta gero, 3. fasea egongo litzateke ez 2024 urtean garatuko litzatekeena, hor zein da asmoa? Bukaera emateko edo? Bai, horre behin lanak ekoiztuta daudela, aurkezten dira lan guztiak, egiten da normalean aurkezpen orokor bat, eta hasten gara edapen fasearekin. Orduan, edapen fase horretan, printzipioz, edizio honetan ekoiztuko dira 7 eleberri motz,
guztiak argitaratuta liburu bakar batean, 4 film labur, 3 antzeslan eta 6 komiki. Orduan, egiten duguna da, lan horiek aurkeztu parte hartu duten herri guztietan. Aurten bai, egin dugula aldaketatxo bat aldaketa pare bat, iazko edizioarekin alderatuta. Lehenengo, iaz aurkeztu genituen lan guztiak parte hartzen zuten herri guztietan. Hor suertatu zitzaizkigu egoera ezberdinak herrien partetik. Batzuetan gain programazio bat, eta beste batzuetan txikiegiak baziren, arazoak programazio hori aurrera ateratzeko. Orduan, bai eman dugula aukera edo zirkuito osoa edo zirkuito erdia egiteko herriei. Eta gero bigarren aldaketa da erakusketa bat ere egingo dugula, komikigintza eta literatura eta orokorrean guretik sortuak proiektuaren inguruan, ibiltari egongo dena herriz herri. Bai, ez da, nola saugarritzen da alako erakusketa ibilgarri bat edo? Bueno, oraindik ari gara diseinu fasean, ze hori etorriko da 2024an, baina ideia da oso simplea egitea. Panel batzuk ekoiztea, kartoi plumaz, edo horrelako formatu batean, hainbat panel, eta egitea kopia ezberdinak, herrien artean mugitu ahal izateko, eta bidaltzea herri batetik bestera, eta nahi duten lekuan udalerriek badaukate aukera erakusketa hori jartzeko. Eta lehenxago, komikigintza bera aipatu duzu, hau bada diziplina berria aurtengo edizioan sartu duzuena, zer duzue hortaz esateko, zergaitik erabaki duzu orain honetan komikigintzari ere erreparatzea? Bai, hori da edizio honen beste berrikuntza bat, aurreko edizioan antzerkigintza, sinemagintza eta literatura sartu genuen, eta orain honetan komikigintza ere erantzigu. Zergaitik, beti bezala, kulturgileekin harremanetan gaude beti proiektuaren diseinuan, hasi ginen momentuz esperimentalki aurreko 3 arloekin, eta orain honetan sortzaile eta komikigintza arloen partetik adierazi zitzaigun garrantzitsua dela arlo hori sustatzea, euskarazko sormena batez ere, eta horregaitik gehitu genuen, eta ez dugu baztertzen etorkizunean ere arlo berriak gehitzea eta proiektu handitzen jotea. Gero bestaldetik aipatu dituzu egitasmoaren asmoak eurak, helburuak eta udalerriak oso presente daude, aurreko edizioa jarraitu gendunok ikusten genuen, nola zeuk esan duzu nola nazio mailako ikuspegiare badaukan, beraz naziogintzaz badu, eta gero horretaz aparte udalerrientzako ere zer suposatzen du, apurat fokua eurengan ere jartzak, eta esan bezala, ez dakit Donibanen gertatzen den gauza bat, Durango baten ikusa izatea esaterako. Azteko, gustatuko litzaidake esker mila ematea parte hartzen duten sortzailei, eta ez bakarrik parte hartzen duten sortzailei, baizik eta kultura eskaintzen diguten Euskal Herriko sortzaile guztiei, eta gero baita ere proiektu honetan parte hartzen duten herriei, esfortzu ekonomiko bat eskatzen du, beraien partetik, kontutan hartu behar da proiektu hau udalbiltzaren aurrekontuaren bikoitza dela. Orduan parte hartzen duten herri horiek gabe ezinezko izango litzateke proiektu aurrera ematea, eta nola ez baita ere proiektu honetan parte hartzen duten eragilei, ze horiek gabe ere ezinezkoa litzateke besteak beste 11 telebista, eta baita ere adibidez aurten lortu dugu hiri elkargoaren parte hartzea, eta aurreko edizioan bezala herrigoraren parte hartzea. Orduan galdu dutaria, barkatu zen hasierako galdera. Herrientzako zer suposatzen duen alako egitasmo baten parte izatea? Gaina kontuan hartu batzuk oso txikiak izaten direla, eta igual beste ez ditugula ikusten beste arlo batzutan. Hori da, eta ekarpen ekonomikoaz aparte eskatzen du baita ere herriaren partetik lan bat, harremanetan egon behar da sortzailearekin, lan egiteko eta egonaldia egiteko baliabideak bilatu behar dira, hor sortzailea eroso abalik eta erosoen egoteko, eta gero baita ere, azkenean da sortzailearekin lotura. Orduan, esfortzu hori eskartzen du bai sortzailearen partetik eta bai udalerrien partetik. Eta gero, lehenxago ere, aipatu izan duzu nola, artak eta kulturak hizkuntza baten imaginazioa garatzeko tresna ere badela, ez da batez ere, esaten zenuen ere historia bera osatzerako orduan. Hala ere, esaten da ere horixe bera aulezian dagoela, ez? Horren irakurketa zein da berez? Hori galdera sakonagoa da, eta gehian emango dizut oso gogo eta
pertsonala. Nik egia esan da, kultura konsumitzailea izan naiz, orain arte, guretik sortuak proiektuarekin hasi aurretik, eta egia esan da, kultura konsumitzaile bezala, ez naiz kontziente izan, kultura sorkuntzaren eta hor atzetik zegoen lanaz, eta atzetik dagoen guztiaz. Hasi naiz pizka bat kontziente izaten guretik sortuak proiektuari esker, eta sortzaileekin daukagun harremanari esker. Orduan, uste dut agian nire kasuan gertatu da, eta ez dakit, baina suposatzen dut hori pertsona gehiagorekin ere gertatuko dela, agian ez dugu bere balioan jartzen, kulturak ematen digun guztia, sortzaileek ematen diguten guztia, eta ez bakarrik gizarte bezala, hau da, pertsona bezala gure burua eta gure arlo sentikorra elikatzen duten, gizarte bezala elikatzen gaituzte, eta gero baita ere gure hizkuntzari eta gure kontakizunari egiten dioten ekarpena. Eta hori askotan egiten da, era prekarizatu batean, eta sortzaileek egiten duten lanari eta kulturari dioten maitasunagatik. Eta uste du gizartean askotan ez dugula behar beste eskertzen ematen diguten guztia. Bai pandemian agian pizkat kontzienteagoa izan ginen, agian pizkanaka gure memoria horre motza da eta pasatzen joaten zaigu. Eta hori esan dudan bezala, autokritika eginez ere bai, administrazio publikoetatik uste dugu ez dugula bermatzen eta ez dugula babesten behar beste kultura sorkuntza. Eta zergaitik babestu behar dugu eta bermatu behar dugu administrazio publikotik? Azteko aurretik esandako guztiagatik, gizarte bezala oinarrizko ondarea da eta ezinbesteko ondarea da kultura, eta orduan administrazio publikoetatik hori zaindu behar dugula uste dut. Gero kultura ahalik eta publikoen izateko, hori ere horretarako ezinbestekoa da administrazioen babesa eta bermea, eta bestetik sortzaileek askatasunez sortzeko, eta ez sortzeko produktu bide komertzialago bat eukiko dituzten produktuak nahi duten hori sortzeko bidea ekonomikoa bilatu ahal izateko. Ideia hori Ines Osinagak adibidez aipatu zuen aurkezpenean, eta esan bezala, nik hau guztia ja naiz gogoeta egiten sortzaileekin landutako urte hauetako harremanari esker, eta bai egia esan da, orain askoz kontzienteagoa naizela, orain dela urte batzuk baino horre guztia suposatzen duen. Ez, izan ere Euskara beraren egoera ez da xamurrat, ikusten ditugu, epai ezberdinak egunero ez bada, eta hor sartzen da ez justo kultura eta artearen ataka, bera, eta gainera horrekin ere ez memoria gordeko duen historiara ikitzeko beharra ikusten duzen baita esateko hor, zein egoeratan aurkitzen gara? Azkenean kontutan hartu behar dugu, gu garela bi estatu handien artean dagoen herri txiki bat, estatu horiek asko inbertitzen dute, bai beren hizkuntzaren sustapenean kulturaren bitartez, eta bai kontakizunaren, eta bai inkluso gure kontakizunaren, kanpotik datorren kontakizun baten ekoizpenean, 11 adibide ditugu hortik, eta arduan nik uste dut, aurrekoarekin lotuta ere, eta aurrekoari gehituta, herri bezala eta horretarako ezinbestekoa da administrazio publikoen laguntza, gure kontakizuna inbertsioa, azken finean, hori da estatu handiek egiten dutena, herri bezala gure administrazio publikoek inbertitu behar dute, inbertitu behar dugu, gure kulturan, gure kontakizuna geuk egiteko, eta gure hezkuntza indartzeko eta sustatzeko, eta arlo sentikor hori sustatzeko. Azken finean, haserretu, maitatu, sentitu nahi badugu euskaraz, behar dugu kulturak eskantzen digun hizkuntzaren arlo sentikorra. Bai ez, beraz aipatu dituzun arrakalekin, eta egiteke geratzen denarekin egoera aldatzeko mezua instituzioei, ez, helaraztea? Bai, udalbiltzatik eskularru hori, kulturgintzarlotik eskularru hori hartu genuen, oso erasumean, gu oso erakunde sumea garelako, eta gure aldetik esatea, gure ateak erabat irekita daudela, hor nahi duten udal guztiek, eta gu ate joka gabiltza askotan zentzu horretan, eta nahi duten instituzio, eta nahi duten eragile guztiak,
batzeko proiektura, elkarrekin indarrak batuta proiektu handiago bat eta gehiago egin aldugu zentzu horretan, eta orduan gure ateak erabat irekita daudela, proiektura batu nahi duen edozein eragile, elkarte edo erakunderentzat, eta baita ere animatzen ditugu bestelako erakundeak, beren aldetik ere, nahi badute, kultura eta euskarazko kultura batez ere sustatzeko gure herrian. Bai udalbiltzaren ikuspegitik ulertzen dugu arazo nazional bat dela, euskarazko kultura ari gara, orduan irtenbide nazional bat eman behar diegula, hori garbi daukagu, eta gero baita ere usten dugu eskala lokala oso egokia dela, proiektu honen bitartez ikusi den bezala, eskala lokaletik proiektu nazional baterako saltu hori. Hor beste gogoeta bada, baina askotan ulertzen dugu udalgintzan gaudenok, udalgintza gure udalerriaren eguneroko kudeaketa eta gure udalerriko mugetara mugatzen dela, errepikapena, baina udalgintza politika egiteko modu bat da, eta konturatu behar gara gure udalerrietako mugetatik begirada altzatuta egin alditugula elkarrekin oso proiektu interesgarriak eta maila nazionaleko proiektuak. Horren adibidea da geuretik sortua ekimena bera, beraz hementxe utziko dugu elkarrizketa, mila esker Javi Gargurean izatearren. Mila esker zuei benetan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Musika baino artista bat pentsatu dut aukeratzea batez ere sekulako eragina eduki duelako nire ibilbidearekin, ez? Eta nola ez hori James Brown jauna da, Godfather edo padrinoa, eta beraren esker beste dena sortu izan delako, ez? Punk musika, hip-hopa, hausa, disco musika eta bar eta bar. Ez da izango bat, baizik bi, 1972an argitaratu zen Akelarre sorta bat diskoa, Euskal Herriko Herri Gogoan disketxean kaleraturikoa, William S. Fisher, afroamerikar artistarena. Disko hau bitxia da batez ere Euskal abesti herrikoien moldaketa bat duelako, ez? Moldaketa hori musika beltza, soul, funk, jazz, groove eta psikodelia ikutua duen jantzi horrekin egina dago, eta 1972an kaleratu zen, aurten 50 urte betetzen dira, eta horren aitzaki horrekin, elkarrekin egin dudan bilduma proiektu bat, Katebegiak izenekoan sartu dugu kantua, eta elkarrekoak argitaratu dute jendeari erakusteko vinilo formatuan noski. Eta beste bigarrengo diskoa, honek zer ikusia dauka nire musika ibilbidearekin, musikaria esaten dudanean disko jartzailea, da De La Soul is Dead, De La Soul hirukotearena, New Yorkeko hip-hop talde ospetsuarena. Ez da haien lehen diska, baizik hirugarrena, eta nahi sekulako eragina eman zidan disko hurak, eta ikusi nuen beste motak ezberdinak zeudela musika sortzeko.